urtean Gabonak arte gurekin izan zen, gero Erasmusekin Ameriketara joan zen, eta aurten berriro gurekin. Gero, berri bat, donostiar bat, Deiko mailan urte bikaina egin zuen, eta gure asmoa berarekin autonomikan fitxa izan eta autonomikan jolastu, baina baita ere Damobelen gero eta minutu gehiago eta esperantza handia ditugu berarekin, Inigo Arruabarrena. Gero, gurekin bigarren urtuko jarraian, eta gaztea, eta goraka dikoana, eta hondikan asko eman behar duena, Josean Kabada. Honek ez dakit zenbat urte ikin da gurekin, oso gazteik hasi zen, eta aurten gurekin dugu, Xabier Rosa, Xabo. Pasadan urtean Gabonetatik aurre izan zen gurekin, eta aurten urtean hasieratik da berri gurekin. Joseba Ibargutxi. Horrengo hau, lesio larri bat izan zuen pasadan urtean, eta Gabonetatik aurre gurekin izan genduen, eta aurten ere, hasieratik. Aritz Martinez. Horrengoa, bigarren urtea, gurekin, Kantabria aldetik dator, eta, pasadan urtean esaten gendun, arrantzua gustatzen zaio, aurten ere bai. Jorge León. Horrengoa Tolosatik dator, pasadan urtean Burgosen izan zen, eta Burgoseko taldeak utzita jolastuko du aurtengo urtea gurekin. Lander Lasa. Horrein, Arrasatetik, Arrasaten jolastu zuen pasadan urtean, eta aurten, gurekin, Gorka Alartzia. Horrein bi jokalari, bat ez dago, baina bestea horren dago, bereien osatze prozesuan daude, eta, bere ala gurekin izatea espero dugu. Iñauto Aranbarri. Ez da hona, Asier Urbieta. Portugaldarra, gurekin jarraituko duen, oraindik ez dago garbi, ez dago erabakita, baina, entrenatzen gurekin dabil, eta agian jarraituko du, ez? Arnet Jalma. Entrenatzaile lanetan, 5 urte Espanao ondarregin neskakin egita gero, mutil eta saltoa ematea erabaki du, eta gurekin izango du, Jon Txakartegi. Bigarren entrenatzaile moduan, Donostiar gazte bat, ikastea du helburu eta laguntza ere noski. Gabriel Ocio. Prestatzaile fisiko lanetan, hemengo aldiz gurekin, eta, esaten dute nahiko ondo egiten dut ala. Xabi, Aramburu. Eta, falta direnak, ez? Medikoa, Jose León, masajista bezala egiten dana, Jesus Maria Bastarrika Tota, eta, ez dago ino hasten, ez? Orduan, hau da gure aurtengo taldea, bihar dute